nola ni lehena izan naizen, hasiera eman diodan hitzaren eskolari, nire helburuetako bat, nire erantzukizuna zen taldea egitea. Eta taldea egiteko txangoa oso baliabide interesantea suertatu da. Eta, klaro, hemendikan ateratzeak ekartzen duena da gauzak gertatzea. Eta esperientzia potenteak izan dira Corrugados bera, esan nahi dut, ez du behar, hain impactantea den ondare industrial, material, metala eta tutuak oso gorputz baten barne organoak, tripak bezala dira, eta azpeitiako tripak bezala irakurri zitezkeen. Eta orduan, hor ja, esperientzia guzti hori gorpuztea edo obserbatzea eta egotea isildean, ze ariketa izan zen galdetzea eraikinari eta eraikin honek zer galdetzen dit eta nik zer galdetuko niokeen. Orduan, elkarrizketa hori sortzea, Corrugados bezalako eraikin bati,